Zuek zelakoa da pito luze bat. Zena ez esan. Osea, sentimetruak zuk zela dakizu pitile bat luzia handisa edo dan. Galdera ona. A ver, klaseko regliako 30 baditzu, erdi xamagost, hau segiretzo jatzu. Boa, ahora que lo decís. Lenokoan hauan dutxa misto batzutan. Dutxa misto batzutan. Bai. Eta junitzen txampua hartzera, eta errepente begiratzen dutola, eta sose beltza begiratzen dut ondo. Baina betian ikan izan da, osea, beltzana kriston poia jakotaz. Ez maja, bera esan beltza, bera txurixa san. Osea, bere poia esan beltza. Hori da nahi esan. Que no, tia, benetan. Ba, nik uste tipo honek matojo edar bat sakala hor. Eta hori zara beltza ikusi zenuna. Buah, ez jatzu iruditzen potruetako asala kriston guapua, osea, pasada, kriston leuna. Eta gainera, txupatzen eta zadenian edo hauan sartzen dituzunian horako pelotita de biorro. Ezi, jasu esan ez dezula hori nizin. Dios, ez. A ver, baina sin más, atraganta huitxezera eta jazta, no? Akazu etxeko lan aia, Zue baina ala ere bai zein izan esan. A ber, pito bat noiz dan luzia, ez? Galdera, zetako hostiena ez hori jonin. Ez dakit, osea, jakiteko, no? Jo que se baloratzeko zerekin hori... Zue, bakizue dagoela mito bat esate guala tipo batek hankandisa dazke, osea, Bigfoot bat topatzen bazue bizitzen, nahi du esan horrean, armatroste handi bat. Orduan, Bigfoot bat ze da, 55 aurrera. Vale, dale, 55 batetik gora, manurria segurau. Ni behin izan zieten ere, atzaparren arteko aldia handixaga da, poion asegurau. Hostia, nik goion, nik goion. Banik ez. Nik bueno. Hostia, nik hogeita mazazpitaia batekin hankantan, edo txorita hauekin, mikropene fijo. Buah, Zue, cambiando de tema. Kriston plana dakat, ¿qué me decís? Hombre, ba, planas hacemos igual. A ver, esate mal bai Zuen.